Kaixo, Joseba. Hemen Santi eta Bio gaoz, Motrikes tabernan, Goien kalen, someran, da pasa zaitez, da ikusiko duzu zer prestatzen dugun. Motrikesek zabaldu zuen emakume bat mutrikutik etorria. Orain dela pilo urte, oraindik ez dakigu urteak da, nire aita txikia zenetik. Txampinoiak egiten zituen, da badirudi eukizuela azeptazio asko edo lako zozer, edo beste bi generazio pasa dira, da badirudi funtsatzen duela, da posi gaude denak lanean. Goien kale edo someran, betiko txikiteroen taberna giroa, ambiente on hori beti izan da Motrikesen taberna. Ez da galdu hori. Txikiteroak ondik jarraitzen dabe ona etortzen, da ondik ez dabe abesten hainbeste, post-pandemia dela eta ezin dabe. Baina espero dugu betiko giroa ikustea kalean, hori da nahi duguna guztiok. Ni be, somera da nahia festaz, da naizta hemengoa izan, ni emetik biltzen az. Ez da bakarri txikitero taberna bat, japoneseko gia baten be baoz, da bat, jendea atzerretatik ona etortzera, eta zalantzarik gabe, klaro, txampiak dira gure pintxo isarra, bestia oso gozoa dago, baina normalki. Txampien bila atoz, da oso gustora. Eontxe prestatuko dugu bat, eta ikusiko duzuen nola egiten dien. Eta gure osagiak errezak dira. Txampiak, handiak, da izan behar dira kalitatezkoak, plazakoak, Paulinok ekarrita, kaiena molida, pikante izan behar da, batza, da gure nahazketa sekretua. Baiko olio, berakatza, da beste hazin dut esan, jarraitu nahi dut biziriketa. Badirudi pertsona bat etorri zela eta eskaini zuela 30.000 euro reseta dela eta da ezetza jasazuen, sekretua da, sekretuak ez dira kontatzen. Hasiko gara prestatzen da lehenengo gauza, olioa botatzen dugu plantzan, olio virgenestre izan behar da, beti, da zuzena hartzen dugu, txampiak, jartzen dugu, alde beroan, da tajada bat ematen diogu, hasi baino lehen. Urrengo pausua, izatez, gatza botatzea da, da gero kaiena. Txalo batzu botatzea osuz, ondator, hori, misterioaren gauza guztizia, azkenian datorren jendia honegati dator. Ondo astinduta, botatzen diogu gainetik, zuloa duenez, ikusten da ja nola salsa joten dan barrura, zuzenian da. Utsi behar dugu pizkatxo batan, beste behin etorri zan tipo bat, eta galdetu inzion nire jefeari, ea ber zabaldu alzuen Benidorren eta Bartzelonan beste taberna Motrikes antzeko bat txampiak saltzen, gure salsa saltzen, da hori jefeak pentsatu behar dau, da igual datorren urtean edo 2 urte barru deskuidoan Bartzelonan nago txampiak prestatzen. Olioa botatzea zo, gainetik, ogia jartzen dugu, da botatzen diogu olioa da salsa sekretua dagoen salsarekin batera, gainetik da tostaua egiten dugu. Gero, buelta, importantea da buelta ematea, da beste tajo bat egiten diogu. Holan fejiten dira barrutik ere. Gero, buelta ematen diogu berriro, oin jeintzen diogu pizkatxo bat zua, oin ikusten da, nola biguntzen dan, da hori esan nahi dau ja ura galdu duela eta olio hartu duela. Eta esan nahi dau, urrengo pausua erreza bitxu. Bi hoge atera, tostaba daoz, eta zuzenian, tak. Eta txampiak egin da daoz, jateko prest. Bueno, Joseba, hemen dekozu gure Motrikeseko txampinerak, someran gaoz, Bilbon, Alde Zaharrean, da nahi dozunean proba, pasa, agur ba. Agur.